Jainko maitea nago, noiz deituko nauzun, munduan zabaltzerat zerbait alaitasun. Ez dakit betidanik zergaitik naukazun, gutarteko berri txar guzien oihartzun. Zortearen indarrez munduan ni ere, sartu nintzan euskaldun agerien jabe. Frantses edo espainol sortu banintz hobe, gaur ez nuen izanen oin bertzen nahi gabe. Bainan gure hizkuntza jo du erroraino, gaitz bat txarragokoak gaitz guziak baino. Ez da gure etxean sartua oraino, bainan hedatua da kasik oneraino. Baxen Abar Lapurdi eta Xuberoan, nik ez dakit jendea zeri buruz doan. Euskara itotzea hartu du gogoan, ezagutza gabeen urgulu zoroan. Sumatuz euskaldunak ospetsu nahian, guretik deus ez duen hizkuntza mihian. Sofritzen egoten naiz horien erdian, gutaz ahalgetua nigarra begian. Bertzerenaz beztituz haundi esperantzan, garenaz bertze zerbait nahi dugu izan. Bururat eman gabe haunditzeko plazan, gure amets zoroak norat garamatzan. Amestu leku hortan heltzen garenean, egizkoaren hatsa galdurik bidean, leize bat eginen da gure gibelean, amentsak ere ez baitu iganen airean. Nehoiz ez zeraukula, nik ez dut etsiko, gure kontzientzia atzartzen hasiko. Egungo balentriak ez baitu betiko, odolaren mintzoa isilaraziko. Nehoiz ez gitaizkegu egizko frantsesak, euskaltasuna berriz joa azken beltzak, bilakatu beharrak gaitugu amentsak, arimarik gabeko izaite deusezak. Ene etximendua ez beraz kondena, ez ere irriz entzun ene dolamena, ez delako tzarinki hartu behar dena, ama hilurran duen haurraren hauena. Agur eta ohore ahetzeko Mattin, ea non bizi ziren nahi nuke jakin. Ez gira aspaldian egon elgarrekin. Egun gogoa zeraut zure alderat jin, hurbilago bazintut banuke atsegin. Errex da pentsatzea zonbat zaukun eder, elgar ezaguturik dohain bati esker. Etxenplu eman dugu batzu erta bertzer, zonbait pertsu kantatuz eskuin eta ezker, lan bereko lehia eman nahiz gazter. Jainkoak emaiten du zonbait dohaina, nola gu hauri ere baitauku emana. Nork daki hazi hori non dagoen eraina, miatu behar laike ahal bezain barna, lur hoberenak ere baitu bere lana. Oroit naiz egun batez senditu nuela, dohain berezi hori Mattin zuk bezala. Hasi nintzen artoski lantzen berehala, bainan gelditu banintz uzkurta gibela. Segur naiz pindar hura ilaunduko zela. Ez da jorratu behar ez den landarerik, lurrean heldu denik ez eta bertzerik. Gaur ere jiten daike landare hartarik, bainan deus ez dezake hark bere baitarik. Jabeak ez badio emaiten hartarik. Zonbaitek uste dute sortuz geroz behin, bihia segur dela hazi onarekin. Ez badugu laguntzen handi ta ont dadin, landare hoberena galduko da berdin. Uzta nahi duenak behar du lan egin. Ostatu baten barnean entzun dut ahapaldi zoroa. Beren ustean oro dazkiten gazte batzuen leloa. Zaharrendako salda ona ta gaztentzat amodioa. Gezurra dela jakin dezaten kantatzen hasterat noa. 51 bat urte baduen emazteak, 53nik iragan udan beteak. Maitasunezko sendimendutan oraino gaude gazteak. Amodioa zintzoa bada ez dira konda urteak. Laster laguna hartzekoa du gure haurretan gaztenak. Lehendik ere bi baditugu ezkondurikan daudenak. Bakotxa bere lagunarekin etxerat biltzean denak. Ohartzen gira gu haur girela denetan loriosenak. Maite mindurik emaztearen inguruan nabilala, galdetzen diot maite nauenetz otoi segurtan ezala. Arrosa bezain gorri eginik begiak apala-apala, baietz segurki ihardesten daut hogoi urtetan bezala. Sartzerat noa 53. 15. Urtean eta gaztetan bezain lorioz ni zure beso artean bizitzen denak amodioa gaztentzat dela ustean, zer erran liro gure arteko zoriona ikustean. Maitasunezko iguzki batek gaduzka bere gerizan, omement baten epearentzat jainko banindaike izan. Mana nezoke iguzki horri nehoiz ez dadila etzan, zorionezko bizitza hunek azkenik izan ez dezan. Zu zira ene zorionaren iturrita nagusia, mundu hunetan jarraikitzeko dutan arrazoin guzia. Zure dohainen gozoz ez banu ene gogoa hazia, lore gabeko udaberri bat laiteke ene bizia. Gaztek diote amodiorik ez da zahartzearekin, gu zahartzeak ez gaitu aldiz gehiago baizik bat egin. Jaunari diot biak batean har gaitzan noizbait berekin, zoragarrizko loretegi hau bi zati egin ez dadin. Jaunari diot biak batean har gaitzan noizbait berekin, zoragarrizko loretegi hau bi zati egin ez dadin. Lehenengo hiru ahapaldiak Mattinek kantatuak eta ihardespena lau ahapalditan Xalbadorrena. Oraintxe gaia etorri baitzait hemen eri bat batera, hala beharrez nere semea joan naiz Parisera. Baina aitaren esan hau beti Hartu behauk bihotzera. Urte batzuek hor pasatare, etorri behauk etxera. Nik bazakiat hi ez zaizela Parisa joana gogotik, pena handia huen partitzia aita eta amaren ondotik. Bainan bizitzeko gizonak asko ikusi behartik, hire bihotza behin ez urrundu hikotoi Eskual Herritik. Herri txikitik partitua haiz Parise herri handira, aita eta ama jaretxetikan hor zaudek hiri begira. Urte batzuek hor pasatare Parisen itzulta bira, aita amengana etorra dita lehenbailehen Eskual Herrira. Mattin zu atzo arte irriaren giltza, gaur euskal mingainetan kurri zabiltza. Izpiritua duzu argi eta zorrotza, jendartean omore pitzarazle gaitza. Gainerako gauza ginaukazun hotza, zure nigarrotxa ginuen arrotza. Atzo ikusi dugu zure bihotza. Mattin ni ere nauzu nahi gabean lagun, nola biek semeak urrun ditugun. Jainkoak berak daki nor garen hobendun, ala gu hauren faltaz urrundu zauzkigun. Hola gauta egun, egon gabe ilun, aztertu dezagun, joan aintzin join urrun. Jartze zuten laguntzik eman diegun. Ez dezagun eduki horren bertze dolu, semeak itzuliko baitzerauzkigu. Herria ez uzteko join bertze aholku, gure kantaldietan emanik badugu. Uda eta negu, euskal semer oihu, egin diotegu, zer medikuak gu. Gaitza etxean sartzen balitz erauku. Euskal haurrak etxetik urrun joaitea, da mendeak dakarren ezinbestea. Jakinik baduela zorion partea, hura ezin bilatuz dabila gaztea. Gure gizartea, herria etxea, semetaz hustea, zer gauza tristea. Hurrik al zakizkigu jainko maitea, Hurrik al zakizkigu jainko maitea. Delikatua baitut egungo sujeta, hasi aintzin egin dut zonbait gogoeta. Gure arteko asko ele entzun eta Euskalduna gertzea ez baita josteta. Badakit askoz ere nukela hobea, ne hori ez agertu ene dolorea. Odolaren mintzoa eduki gordea, nahiko nuke bainan ezin dut ordea. Bata dela eskuina, bertzea ezkerra, Euskaldunen artean hazi dugu herra. Ahantzi zama zure maitasun ederra, horra zure semeok dautzugun eskerra. Baztertu dugulakotz zure maitasuna, deseginda betiko gure batasuna. Gu baitan aditzen da gudu oihartzuna. Hau da zuri bizia ekendu dautzuna. Lehen sartu zitzauzun ezpata zorrotza, zure etxe nagusi jartzean arrotza. Halere ez zitzauzun gelditu bihotza, etxekoen eskutik duzu heriotza. Baditaike semeok noizbait oroitzea, ama zuganik izan dugula sortzea. Gu haurek bilaturik zure ehorztea, jasan beharra dugu gazti gudorpea. Hilobi huntan noizbait norbait balabila, zure izaitearen errestoen bila. Lurpetik entzunen du deiadar bipila, hemen dago ama bat bere haurrek hila. Egun bakea zutaz kantatzerat noa, iragan aspalditik banuen gogoa. Gizonen zorionak zu zaitu erroa, ontasun guztietan paregabekoa. Bakan aurkitzen ziren lore arradoa. Denek dugu bakea gure mingainean, nahi zerra bazkatu bihotzen barnean. Betidanik bezala gaurko egunean, jameka giristinok lurrunen gainean, gerla egiten dugu zure izenean. Munduari begira egon naiz bortzetan, Zonbat jende bizi den lege zorrotzetan, bizientzat eraiki hilarri hotzetan, hek ez dute sartzerik gerlako gauzetan, baina ez da bakerik heien bihotzetan. Joarazten diete bi belaunez lurra, isilik egon diten tinkatuz zintzurra. Itotzen badutere heien arrangura, ez diete itzaltzen barneko su hura. Bake sortaraztaile txarra da beldurra. Nork ez daki munduan asko badaudela, egun bat pasa gabe beterik sabela. Ez pentsa heien baitan bakerik badela, anai artean egin lezakete gerla, jakinik elgar hilez aseko direla. Bertze gose mota bat bada hedatua, zonbaitek ase nahiz beren mendekua. Nonahi sortzen dute bizi irriskua, ez dauka hoien baitan bakeak lekua. Errabiak gidatzen diete eskua. Borondate oneko gizon erbakea, zuk erran hitzak dira, o Jesus maitea. Guk borondate onik ez dugu ordea, gure koikeriaz bai bihotza betea, gure nahi testen diogu atea. Ni ere ez naiz sortu hain geru umila, nitan da gizonaren kitzikak iskila. Betidanik harekin borrokan nabila, gisa baterat nahi nuke banintzila, zerurat joaiteko bakearen bila. Batez goizik bainintzen atzarri, eta ohea uzteko nangiz, nindagola pentsalari. Etxaintzineko sagar arbolan, xori bat zagon kantari. Gau hartan zerbait gertatu zela, behan ez on kanpoari. Negu zitalak lekua utzi ziola primaderari. Ene barnean senditu nuen gazteko sugar piztura. Bihotza berriz airatu zauntan, kanpoko xori xistura. Lur gain guziak galdua zuen negu beltzeko istura. Niganik ere aldaratu zen zahartzearen tristura. Etsipena zen leku guzitan, argi berri bat piztu da. Sasu zokotan gorde zegonik, neguko hotz gogorretan. Egun xoriak kanta kanta, ari dira arboletan. Andere espos batzu iduri, pentze guziak loretan. Aitor dezagun ageri dela, jainkoa bere obretan. Horiek oro harek eginak, gizonaren ohoretan. Belar berriak berdatu ditu zelaiak ta mendi gaina. Kukuak bere kantu ozenez atzarrarazi oiana. Etxekandreak lili politez apaindu dauku mahaina. Bihotzeraino sartzen zaukula lore berrien usaina. Fededun batek nola ez mirets hor jainkoaren dohaina. Xori pareak ikusten ziren belizpi bana mokoan. Erasiaka han zebiltzala sarrateraka sasuan. Jainkoak berak erakatsirik dakiten soinu gozoan. Oantze berri baten egiten elgarren amodioan, maitasun hortan sortu beharrak diren umeak gogoan. Horra xoriek kafi berriak beren umentzat prestatu, Eiar zorian zen landarea izerdi berriz freskatu, larrazkenean buluzi ziren zugaitzak berriz ostatu. Erradazue aldaketa hau nori ez zaion gustatu, ukan duguna baino gehiago zer ginezake eskatu. Xoraturikan kanpoari so iragan ditut orenak, bistan nituen bizi huntako dohainikan ederrenak. Niolarikan norentzat bada gauza eder hauek denak, nola ahantzi itsuak eta presondegian daudenak, primaderaren edertasunik ikusiko ez dutenak. Primaderaren idurian da gizonen gaztetasuna, apirilean entzuten diren xorikanten oihartzuna, indar guzia berekin dauka gainerat edertasuna, gazte maitea estima zazu zutan duzun ontasuna, zoin ederra den ikasi gabe iragan behar zaizuna. Amodioa gauza tristea, bihotzen higatzailea, guzi zenea bezala bada, esperantzarik gabea. Gizonarentzat hau baino malur handiagorik badea, ikusten eta ezin eskura maitatzen duen lorea. Honela bizi baino haunitzez hobe litaike hiltzea. O jainko ona zendako bada, Egin nauzu oin maluros, begien bistan izar eder bat ezarri dautazulakotz. Ikus orduko maite nuena, nik ditutan indar oroz, harek ordainez ez duenetzat, ez begi eta ez bihotz. Nehoiz ikusi izan ez banu, hobeko nuen ondikotz. Oi ene maite ezin ukana, zoin zaren xarmegarria, maite dut zure begitartea, maite zure boz eztia. Halaber zure irri gozoa, zure izaite guzia, zuretzat baizik ez dut begirik, zare ene iguzkia. Gau eta egun zuri pentsatzen deramaten bizia. Martxoko hormak galduko duen lore polit goiztiarra, ta hei hartzerat bortxatua den haizeak hautsia barra. Ene bihotza ez ditaikea gauza horier konpara, nehoiz enea ez da izanen maitatzen dutan izarra. Hortaz oroituz maiz etortzen zaut nigarra begietara. Aitortzen dautzut ene maitea, goiz aski banakiela, ez zintaizkela enea izan, bertze batentzat zinela. Bainan halere maitatu zaitut, ez bainezakeen bertzela. Ene bihotza bizi naizeno, izanen zaizu fidela. Zuretzat bizi ez banitaike, zuretzat hil nadiela. Fede handiko burrasonganik sortu bainintzen mundura, jainko legean hezi ninduten jitean adimendura. Hain zen beroa denbora hartako eliz gizonen karhura, ziotelarik gaizki eginak zeramala ifernura. Muinetaraino sartu zitzautan jaungoikoaren beldurra. Entzuleri nik behar diet hau erran haste hastetik, errexenerat nintzen lerrakor gauza guzien gainetik. Ahulezia ene nagusi izan da egundainotik, ukan aholku guzien eta jainko beldurrarengatik. Ez nau ez deusek nehoiz beiratu bekatoros izaitetik. Legeak zuen erakaspena hausten nuen guzietan, okaztagarri aurkitzen nintzen jainkoaren begietan, nitaz betiko etsi zuela iduritzen baitzitzautan, desgustaturik damuz betea egon izan naiz bortzetan. Ez sorturikan jainkoaz deusik ez dakiten tokietan. Orduko apez suhar zintzoek halako harak zituzten, ez zen maitasun gozo handirik heien ahotik isurtzen, heiek jaunari eman itxurak ari ninduen itxutzen, zeruko edertasunak berak otzotza ninduen uzten, gaztiguaren labe gorria baizik ez nuen ikusten. Orai ez dakit jauna zu edo ni aldatu ote naizen, ez zira egun ene gogoan lehengo itxuraz agertzen, gertatzen denaz o nagusia kartsuki zaitut eskertzen, gure arteko hoztasun hartaz hasia nintzen aspertzen, jainko maitea ordu zen noizbait lagunak egin gintezen. Zure laguna egin ez geroz enetzat ez da nekerik, zure behako samurrak eman nau fidantziaz beterik, deusen galderik ez dautzut bada egiten ene baitarik, ez gaztigua urrun dezazun, ez eta sari eskerik. Gaurkotz ez dautzut deusik eskatzen amodioaz besterik. Nehoiz bakerik gozagabeko ene gogo bihurria, bihotzak edan duen urronak hildu zure egarria, ur on guzien jabeak berak emanikan negurria, horra egi bat amodioak gure bistan ezarria, haren oinetan sortzen zaukula bakearen. Iturria, ur on guzien jabeak berak emanikan negurria, horra egi bat amodioak gure bistan ezarria, haren oinetan sortzen zaukula bakearen iturria. Oi gure etxe maitea, oroitzapenez betea, zorionaren atea. Zure altzoan iragana dut, sortzetik orai artea. Izanagatik pobrea, bertzeak baino hobea, ni sortu nintzen etxea. Amak munduratekoan, etxea zure xokoan, hartu ninduen besoan. Geroztik hunat eduki nauzu, zure geriza goxoan. Nabilalarik kanpoan, ez naiz sosegu osoan, beti etxea gogoan. Dudalarik zerbait pena, zu zaitut lagun lehena, ihesleku hoberena. Zure alderat inguratzen naiz, ahalik eta maizena. Munduko leku maitena, zuri zor dautzut naizena, izana eta izena. Arbason eskutik jina, ohe goitza atsegina, ez dakit zure adina. Heiek lurpean estali ziren, zutan utzirik arima. Haina multsuki egina, heientzat zer bihotz mina, zutaz gabetzen bagina. Etxetik join bertze gazte, kanporat zorion eske, zoraturik bazoazte. Bizimoduak behartuz edo etxea ez aski maite, gure faltaz balezate arrotzek etxe hau bete, hobendun haundi gintaizke. Zutaz hainbertze entzuna haunitzentzat ezaguna, o bizipide urruna. Nik betidanik arbuiatu dut zure aberastasuna. Hau da guk deraukaguna, zu baitan eskas duzuna, etxeko goxotasuna. Ene haur onak badakit luzaro gabe engoitik joanen naizela mundutik. Arbasonganik ukan dohaina ez utz sekula eskutik. Alde egitean hemendik heier erraiteagatik, etxea han dago xutik. Bertsu hauk bururatzean, azken finez oroitzean, emanen naiz otoitzean. Etxea noizbait utziko zaitut, haunitz penaz bihotzean. Jaunak zure babesean, nolabait nintzan sortzean, naukala heriotzean.